Etorkizuna eraikiz martxan jarri genuen, batez ere galdera bati erantzuteko. Eta galdera zan, ez zer gertatuko dan urrengo urteetan Gipuzkoan, baizik zer egingo dugun urrengo 10 urteetan Gipuzkoan. Ez orduan, gure intuizioa da, azkeneko urteetan, urte luzeetan Gipuzkoan egindala prospekzio lana, gogoan daukat aurreko legealdian, egon ginenean foru aldundian jarri gendula ekimen bat izena zuena Gipuzkoa 2020, eta 2020-ra begira Gipuzkoan zer gertatuko zen aurreratzeko tresna bazan. Eta hori ondo dago, baina askotan gertatzen dena da zuk hori txezula prozesu horren ondoren, bat txosten mardul bat agero sartzen duzu kajoian, eta hor gelditzen da. Ez dauka inungo transformaziorako almenik. Eta guk horrelako enfoke bat egiteko momentuan berria, esan genuen, bueno, bagoazen, etorkizunari begira egiteko planteamentua esperientzi pilotoetara eramatea. Alegia, esperimentazio aktiboa martxan jartzea. Eta Gipuzkoak dauzkan debate nagusiak eta erronka nagusietan jartzea esperientzi pilotoa martxan. Eta hori da, etorkizuna eraikizek gure ustez behintzat ekartzen dion berrikuntza Gipuzkoari. Dagoeneko ez da bakarrik hausnarketa, baizik da hausnarketa eramana esperientzia pilotoetara. Orduan, jarri genuen martxan etorkizuna eraikiz marko bezala, guk etorkizuna eraikizen egin nahi duguna da Gipuzkoa antolatu guztiarekin partekatu hausnarketa hori, alegia, ba, gizarte politiketan, kultur munduan, eragile sozialetan, euskararen inguruan dauden eragile guztiekin partekatu hausnarketa hori, aztu gabe baita ere enpresa mundua, industria mundua, eta guztiekin egiteko hausnarketa hori, gero eraman nahi dugu esaten nuen bezala, esperientzi pilotoetara. Orain arte, hausnarketa horrek gauzatu dizkigu edo zehaztu dizkigu zenbait esperientzia piloto. Bat, niretzako oso importantea, da langileen parte hartzea bultzatzeko proiektu bat enpresetan. Eta zuek irudikatzeko nola egiten dugun, guk esaten dugu, bueno, goazen hautatzea urtean 10 enpresa, eta gainera izan daitezela Gipuzkoako industria edo enpresa irudikatze duten sektore diferentetako enpresak, 10, eta horietako bakoitzean jarriko dugu langileen parte hartze prozesu bat martxan. Izan litzaike kudeak eta arloan, edo izan daitezke baita ere langileen parte hartzea kapitalean, enpresaren kapitalean bertan. Hori izan da esperientzi pilotoak ja dagoeneko martxan dagoena, gutxi gora bera 21 enpresa daude ja esperientzi horiek martxan jartzen. Eta antzeko kontu bat egin dugu, estrategia berdinarekin, berdintasun arloan, gizon eta emakumeen arteko berdintasunean. Guk uste dugu Gipuzkoan, hor aldabe importantea daukagula arlo ekonomikoan, industria arloan, batipa zuzendaritza arlo mailetan, atzera pausua handiak ematen ari gara hor. Ez bakarrik aurrera pausuak ez gara ematen nahi, baizik atzera pausuak ematen ari gara. Orduan, hor ere, 10 enpresatan urtean jarriko ditugu erantzunkidetasun eta berdintasun politikak martxan. Hori izango lehetek, bi esperientzi netzako bintzat azpimarragarriak. Hirugarrengo bat, gizarte politiketan nahi dugu jarri martxan Gipuzkoan Pasaian zehazki erreferentziazko zentru bat zahartze eta osasun arloan, izango da zaharren egoitza bat, persona adinekoen egoitza bat, baina enfoke berritzailea eta ekonomia sustatuko duena baita ere. Eta laugarren puntua, laugarren esperientzi pilotoa Mikelek aipatu du hasieran. Ikus-entzunezkoak euskara sustatzeko, faktoria bat, esperientzi pilotoa martxan jartzeko, gu nahi genuko hori egitea Tabakaleran. Hori ere, ari gara une honetan lantzen, baina enfoke berdinarekin. Alegia, ikuspegi konpartitu batean, eta proiektu zehatz bat martxan jartzeko. Ez bakarrik teoria, izik, ekintza konkretu batekin. Prozesu guzti horretan, guk nahi dugu baita ere ezagutza egotea. Eta ezagutza hori ekarriko dute unibertsitateek. Unibertsitateekin ekarlana oso jarraia daukagu eta oso sakona daukagu etorkizunarik ez guztian. Eta beste atal bat, gaurkoak hor dauka enkaje nagusia, izango litzateke nazioarteratze sarea. Guk uste dugulako, asko daukagula ikasteko mundu mailan esperientzia aurreratuetatik. Eta horrelakoak antolatu ditugunean sektore diferentetan, konturatu gara Europako iparraldeko herrialdeetan topatzen ari girela, bai berdintasun arloan, bai berrikuntza arloan, bai ikus-entzunezko industria kreatiboen inguruan, esperientzia oso aurreratuak, eta horietan guk asko ikasi dezakegula. Piskat gu egia da hegoaldea garela Euskal Herrian, baina iparraldeko herrietara begira, ari gara hainbat eta hainbat arlotan. Nik uste du gainera, gure gizartearen sensibilitate nagusiak
bat egiten duela iparraldeko herrietan dagoenarekin. Guk garbi daukagu, azkeneko krisiaren ondorioz desberdintasuna indartzen joan dan neurrian mundu mailan, guk Gipuzkoan indartu behar dugula desberdintasunari aurre egiten dio modelo bat. Eta desberdintasuna izan leitzaike arlo sozioekonomikoan, izan leitzaike genero kontuetan, gizon eta emakumeen arteko desberdintasuna, eta baita ere ikuspegi linguistikotik. Horregatik, Mikel lehen zuzendaritzak izan da berdintasun, hizkuntz berdintasun zuzendaritza. Uste dugulako, euskara eta gaztelerean artean berdintasun hori, oreka hori, ba, indartu beharra daukagula. Besterik gabe, nik esan, zergatik ekarri dugun honea Bettina Hargreaves izan azta gitosan desan dudan, baina Danish Business Authorityren zuzendari nagusia dugu, eta guk interes berezia daukagu batipat industria sortzaileen inguruan bere autoridadeak eta gobernuak, entzutzen ere gobernuaren agentzia badalako, ze estrategia eraman duten, ikusten dugulako, ba, 6 milioi biztanlera iristen herrialde batek, jakin duela garatzen ikusentzunezko industria oso boteretsua indartsu bat nazioarte mailan inzidentzia handia daukana edo oihartzuna handia daukana. Danak ezagutzen dugu adibidez Borgen seria, eta niretzako bereizgarria dana da daniera sortutako serie badala. Alegia, gure herriarentzako bai da ispilu bat nun ikustezak egun guru berua islatua eta nun asko ikasi daukagun. Hain zuzen ere, hizkuntza ez da minorizatua, hain zuzen ere, daniera, Danimarkako hizkuntza ofiziala eta nagusia delako, baina herri txiki bat, mundu mailan, herri txiki batek nola jakin duen garatzen industria bat horrelako kalitatearekin eta mundu mailako oihartzunarekin. Eta nik uste dut guk badaukagula baita ere Euskal Herrian eta Gipuzkoan esango nuke, ambizio horrekin jokatzeko eskubidea eta obligazioa. Badaukagu talentua, nik uste dut azkenean nire partete bintzen referentziazko zentru bat martxan jarri nahi dugunean, guk nahi dugu eragile guztiak elkarlanean ipini, justu ambizioz jokatzeko eta aurrera pausuak aurrera emateko. Ese sería un poco mi introducción, desde la lectura de que la apuesta en el territorio de Gipuzkoa, respondiendo a la primera frase que he utilizado, sería qué vamos a hacer durante los próximos 10 años en el territorio.